Aurreko etapa bukatutako tokitik abiatu gara Erromesaren bideko 4. etapa egiteko. Gailurreriatik ibiliz, San Adrian ermitara iritsi gara. San Adrianek ekaitza eta tximistetatik babesten ditu. Bertakoek esaera bat egin zuten, San Adrian txikia baina ausarta. Pare-parean, aurreko etapan ibilitako Beriain mendiak gu begiratzen gaituela ematen du. Pagadi basoa zeharkatuz, zaldi eta zaldunekin topo egin dugu. Dulantzetik paisaia paregabea ikusten dugu. Besten artean, Elomendia, Alloz urtegia, Jurramendi edo Montejurra, Etxabarriko haitzak eta Lokiz mendizerra. Bukaeran, Irantzuko arroilatik gaurko helmugara iritsi gara.